Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Azpilikuetara hurbildu da. Bertan, Maria Barrenetxekin elkartu gara eta berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Aiora probatxoa elkarrizketatuko du. Eta gaurko gazteratu saioan, Baztanera hurbildu gara, Azpilikueta herrira. Bertan Maria Barrenetxekin elkartu gara, arratsaldeon Maria. Atxaldeon. Bueno, hasi zaigu pixkat euri pixket egiten, langarra pixket, baina, bueno, aber aguantatzen dagun denborak. Konta iguzu, zertan zabiltzen momentu hauetan? Pues oraintzen akitutut nire ikasketak, indut kimika, eta orain pues, ja hurrengo pause, lana biletzia edo atratzen dena. Eta elkarrizketaren hasieran, Azpilikuetaren inguruan ariko gara pixka bat, bere kokalekuaren inguruan. Ez dakinarentzat, non dago kokatua Azpilikueta? Azpilikueta dago Baztanbaiaran barnean, da Baztanbaiarako herri bat, eta dago kokatue Nafarroako iparraldean, Iruñatik 60 kilometro ingurura eta Donostitik 70 kilometrotara. Biztanleriari dagokionez, zenbat pertsona bizi da bertan? 200 persona baino gutixago. Eta hauetatik gazteak zenbat izango ziren? Gazteak gara 13 inguru. Eta herriak nolako kaleko bizia du? Pues, aste tartez gehienak lanian egoten gara edo etxean, eta gero asteburuetan noiz behinka elkartu egiten gara otorduak egiteko edo. Eta, bertako haur eta gazteek ikasketei dagokienez, nola izaten dute ikaste prozesua, eta non ikasteko aukera izaten dute? Pues, haur hezkuntza eta lehen hezkuntza ikesteko herriko eskolan hasten gara, eta gero DBH iteko Lekarozen dagon institutora gaten gara, eta gero hortik batxilergoa ere bertan iten alda, eta erdi maila iteko Elizondon edo Beran, eta ja unibertsitatea ere kanpoan, Iruñan edo Donostin edo zelekuetan. Eta hizkuntz ereduetan gurasoek zein hautatzen dute gehien? Hemen gehiengoa D eredua hautatzen da. Lan munduan, bertako gazteek badute nolabaiteko lan eskaintzarik? Bertan ez dago eskaintza handirik, nahi baduzu nekazaritzan edo turismoan lan egin badago lana, baina gehiago ostalaritzan edo lan egiteko Baiarako bertze herri handiagoetan inbiar da. Eta kirol kulturarloan zaukera ditugu? Hemen kirola adibidez ez dago eskaintzaik, baina hortako Baztango bertze herrietan, baina nik ikien nintzenean adibidez bazagon eskulanak egiteko aukera edo dantzak eta frantsesa ere ikasten altzen. Aisialdian inguruan ariko gara pixka bat, orokorrean, nola ematen duzue denbora librea bertako gazteek? Orokorrean, hemen ez dago eskaintza onditzi, hemen mendiregan edo gehien bat naturan egon eta disfrutatu. COVID-an ondotik, jende honitz hasi zen ariketa fisikoa emateai, denbora librean hori ere egiten duzue, jende honitzek, gazta honitzek? Bai, orain modan dagola, etxean, nik adibidez etxean egiten dut kirola, eta herriko bertzek ere egiten dute etxean. Eta beste egun batean adibidez, zen izaten da ohitura, zen izaten da eguneko plana? Hasten gara otordu batekin, eta gero segitzen dugu edo herriko elkartean beste egiten, edo gaten gara bertze herri batera. Urtean demoran arabera ere bai, ez? Izaten maren uda igual, jarriko besetan, pixkat ezberdin izaten da? Bai,
bai, saiatzen gara bertze herrietara bestaitera edate. Eta harremanetan, herritarren arteko harremanak nola suertatzen dira? Pues hemen denak txikitatik eskolan denak elkarrekin gaude, orduen zautzen gara denak, eta pues, hortik hasten da gure harremana. Eta gero herrian adinekoak bakarrik ibiltzen zarete edo adin ezberdinetakoak elkarrekin? Herriko bestetan eta pues, denak elkartzen gara adin guzietakoak, eta gero pues, bertze herrietako bestetan bai gaten gara gehiago pues, adinekoak. Eta geografikoki Azpilkuetarra bertze zerritako jendeekin harremantzen da? Pues, uste dut, bueno, baztango guziekin azkenean pues, elkartzen gara institutuan eta ezautzen gara adineko guziek, eta pues, denak elkarrekin. Hizkuntzai dagokionez, hemen ja sobran badakigu, baina iruñatar bateri adibidez, igual agian ez daki, bertan jendia ze hizkuntzetan solasten da? Hemen beti gure artean euskaraz egiten dugu. Orain gazte mugimenduen inguruan aritu gara pixka bat, eran duzu, gaztak elkartzen zaretela, baino gazten elkartasuna ere bada? Ez dago hemen herrien ez dago, baina pues, adibidez Elizondon bai gehiago elkartzen direla eta badago mugimendu gehiago. Gehiago bailara mailan izango zen igual. Bai. Eta mugimenduren bat Azpilkuetan, Baztan mailan nola daude antolatuta? Hemen Azpilkuetan ez, baina bailara mailan adibidez mugimendu feminista dugu bertze batzuen artean. Eta hemen herrian arlo sozialeko elkarteren bat badugu? Bai, badago herriko elkartea. Eta gazte aldarrikapenetaz ariko gara. Bueno, hasteko eta behin, Maria, zure ustez momentu hobetan, zeintzuk dira gazteek dituzuen kezka nagusiak? Pues nik uste gehien bat gure etorkizune, zer ikasten dugun, eta ze lan, gero lana, eta... Eta hemen Azpilkuetan konkretuki, baduzue aldarrikapenen bat pendiente? Nik uste, pues, badago arazoa herri txikietan, gaztiak gaten direla kanpora bizitzera, eta orduen pues, pixket laguntza etxe zaharrak konpontzeko eta dauden azpiegiturak ere pixket hobetzeko eta... Erastasunak, bai, jendea gaztak ere hemen segitu ahal izateko, ez? Eta orain kontzientziazioaren inguruan galdera pare bat egin behar dizkizut, alde batetik aldaketa klimatikoa eta ingurugiroaren ingurukoak, bertzetik genero orientazioen ingurukoak. Bueno, hemen ikusten dugu, paraje eder batetaz zabetela inguratuak. Zuk zer, ikusten duzu zure inguruan jendeak baduela ardura hau zaintzaren alde? Nik uste baietz, gainera hemen nola nekazaritza sustatzen den eta ez nekazaritza eskala handien baizik eta txikien, beti laguntzen da ingurugirua mantentzen eta... Eta hemen badugu mugimenduren bat, hau honen alde borrokatzen duena? Ez, hemen Azpilkuetan ez, baina baiara mailan bai badirela. Eta lagun giroan atratzen dire gai honen inguruko kontuak zuen solasetan? Beti komentatzen da pues, geroz eta lehorte gehiago eta uri geroz eta gutiago eta bueno, klima ere arras diferentia, lehenago zela diferentia eta... Pues. Eta zuk zer iritzi duzu pertsonalki gai honen inguruan? Nik uste pues, geroz eta min gehiago aigarela egiten planetai eta pues, gure egunerokotasunean egiten altugule gauz txikiek hau pixket konpontzeko, baina nire goitiagotik ere zerbait behar dutela hau gelditzeko, eta ez gatia gehiagora. Eta orain genero berdintasunaren inguruan, ze ikuspegi duzue gazteek gai honei buruz? Pues, uste dugu borroka honitzin dela, baina oiniken bide luzia badago aintzinetik, izan ere emakumea sortzeagatik ezin duzu eskubide gutiago izen, eta uste dut pues, aldaketa hau ere hasten dela beti pues, etxean eta eskolan aurrei berdintasunean ezitzen. Uste duzu aurrera pauso haunitzen eman bara dira, eman direla, baina... Bai, oiniken behar da.
Eta gai hau atratzen da, lagunen artean izaten zuen solasaldietan? Egi erran, gai untez ez dugu haunitz solasten, baina bueno, beti ere pues, noizbait ere atratzen da, pues, beti bortxaketa haunitz egoten direla eta Bueno, eta orain gai xamurrago batera pastuko gara, orain saioai bukaera ematen hasiko gara. Zure ustez, azpilkuetako txokoipo egitenak, zeintzuk dire? nik uste txokopo egitena azpilkuetako errotak direla, bai, gustatzen zaita honitzarat gatia, hola paseo bat man eta hor erreka ondoan. Urteko seinalatuak hemen zeintzuk dire? Pues, azpilkuetako bestak direla San Ferminetan, gero ere San Andres egune eta bueno, inautiak ere. Eta kanpoko pertsona bateri, ez duena azpilkueta ezagutzen, zer erango zenioke zure herrian inguruen kontu eman dadin, zein den duen xarma edo zesentzia duen? Pues, nik uste etortzen den jendia egon behar dela pixket kontzientziatu hemen ez dela herri txiki bet eta orduen pues, ez dago ostatuik, ez da olako giroa handie, baina bueno, torri behar zara pixket naturaz gozatzera eta pues, mendire gatia eta... Bueno, eta nahizun azken honekin eman nahizu pista bat, baina egun bateko plan bat, proposatu behar bazenuke lagun bateri, zen izango zen? Pues, erakutsiko nion herrie, eta gero ere eramango nion erranduten bezala nire txoko gustokoena dire errotak, eta erakutsiko nituen errotak, eta gero mendi buelta bat. Orain bai, saioa amaiera emateko, eta zuri Maria, hobeki ezagutzeko, galdera motxo batzuk egin barrizkizugu. Bueno, bidaiatzea gustoko duzu? Bai, gustatzen zaita honitz, baina bueno, berda, dirue eta denbora ere bai. Eta zer galetan egon zara? Naiz, Frantziako, Italiako eta Espainiako leku desberdinetan. Eta ze lekutara gustatuko litzaizuke gatia etorkizunean? Gustatuko zitzaiten, noizbait alba dut Japoniara gatia, delako arras, Europatik arras diferentia, eta kultura eta dena, eta ere badutan lagun bat, eta gustatuko zitzaiten bisitatzea, eta aitzaki bezala. Mendia edo hondartza nahiago? Uste dut, biek gustatzen zaizkit, baina, depende zer nahi duzun lasaiago egon edo kirolain. Hiria edo herria? Ez dakit, bietan bizi izan naiz eta ez dakit aukeratzen alduten, baina nahiago uste dute herrien hobe, lasaiago. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Nik uste bizitokiek baino gehiago dela inguratu ez zauden familia eta lagunek. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Nik uste etxian bezala ez dela inon egoten. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Pues familiakin edo lagunekin otordu bat. Liburu bat? Patrick Suskinen El Perfume. Filme bat? Naiz Harry Potterren friki, orden edo zein film gustatzen zain. Zazpi direz? Bai, zazpi eta gero berriek. Zena galdera bat aberarpatzen zuen. Eta zaletasunak? Pues mendire gatia, gero ere gustatzen zaite lorezaintza haunitz, irakurtzia. Ederki Maria, pues, bueno, mi esker haunitz gaurkoan zure herri politontako ateak irekitzagatik, azpilkuetakoak, eta ederki segi. Esker mile. Bertze bat arte, aio. Aio. Kaixo, Aiora, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Bueno, zu kanal YouTube bat daukazu eduki sortzailea zara eta zure edukiak euskara hutsean egiten dituzu. Konta eguzu pixka bat zure YouTube kanalaren inguruan nola sortu zen, ez? Kanal bat irekitzeko ideia edo gura hori. Bueno, nik 2017 ireki nuen kanala, eta egia esateko aurtengo urtarrilen utzi dut edo despeditu dut kanala, orduan oaintxe bertan ez naiz bideorik sortzen nahi, hor dago kanala ez dut borratu noski, hor geratzen da, baina oaintxe
ez naiz eduki sortzailea, ez dutelako bideorik sortzen, baina bueno. Bueno, baina izan zara denbora luzez, ezta? Izan naiz, bai, 5 urtetan zehar izan naiz, eta justu gainea, despeditu nun kanala 5 urte betetzen zituen egunean, urtarrilak 17an, eta 100. bideoarekin. Izan zen alako borobiltzen moduko bat, ez? Pixkat, ez dakit nolabait bukaera bate bai eman nahi nion 5 urteko ibilbide bati, ikusten nolako azken aldin ere ez nitzala bideo gehiegi egiten nahi, eta pixka bat utzi nahi nun hori itxita, naiz eta irekian ere geratzen den aurrerago zerbait egiteko. Eta hoxe, izan da 5 urteko ibilbide bat, zuk esan duzun bezala euskerazko bideoak sortzen, eta hasi nintzen horregatik, niri gustatzen zitzaitelako YouTubeen edukia ikustea, oso zalean nintzen formatu horrena, ez, YouTuber esaten dana, eta nik normalen gustatzen zaiten zerbait topatzen dutenen, beti dauka tendentzia aber euskeraz hori badagon behidatzeko, ez? Eta hasi nintzen bilatzen, eta ez nun gauza askorik topatu, zerbait bai, baino nik bilatzen nun estilo hortako ezer askorik ez. Eta orduan, pasan un urtebete inguru, nire inguruko mundu guztiari esaten, aber baten bat animatzea otezan YouTubeko kanal bat sortzera, ez, denai kriston txapa eman nien, eta denan erantzuna izatezan, egin zuk, ez? Eta oso erantzun zilegia iruditzen zait, Eta hoxe, beti komunikazioa gustatu izan zaitenez, nik kazetaritza ikasi nun baita, eta komunikazio kontutan ibili izan naizenez beti, logikoa iruditu zitzaiten probatzea pixka bat nik ere mundu hortan, eta pixka trasteatzen hastea bideo kontu hauekin. Eta holaxe izan zen. Eta, bueno, bideoak oraindik ikusgai daude, esan duzun moduan, eta ze bideo motak sortzen zenituen? Ez dakit, denetik, baina, bueno, denetik, ez da ere, denak nire etxeko salan grabatutakoak dira, nik ez eta adibidez kamera hartu eta kalera atera eta bidaiatuta olako gauzak ez ditut iken, batez ere naiz ni, hizketan, baina gaiak bai dira igual denetarikoak, ez? Zerbaitekin asarretzen baldin manitzan egunerokotasunean, igual hortaz kejatzen egingo nun bideo bat, edo gustatzen zaiten zerbait irakurtzen baldin manun liburu bat, edo zineman pelikula bat, o zerbait, hori gomendatuz beste bideo bat, edo ez dakit, gero harinagoak ere bai, txorakeriren bat buru hartzen baldin bazitzaiten, hori botako nun, eta ja, ez da, baino ez daukat tematika bat, edo ez daukat gai bat nire kanalak, denetarik pixkat dago, aman komuna dena da, denetan naizela ni, nire etxeko salan, kamerari hizketan, hoixe litzateke. Lehen aipatu duzu ez dela erraza nolabait aurkitzea euskaraz bideoak egiten dituzten youtuberrak. Zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Ez dakit esaten, alde batetikan, orain dela 5 urte bai erantzungo nizun, igual izan daitekela jendeari lotxa handia ematen diola kamera aurren jartzeak eta kamera hitzaiteak, baina esango nuke pandemia kontuakin eta itxialdiarekin hoi ere pixka bat aldatu zala. Neri iruditu zitzaiten sekulako aldaketa eman zala orokorren jendearen jarreran, ez, dena zelako online, orduan bai ala bai, kamerari, ordenagailuari, pantailari lotxak kendu behar zion jende askok, eta hori bai esango nuke aldatu dela. Igual jendeak lotxa pixka bat gehiago galdu du, hortikan aurrea, jendeak zergatikan ez duen gehiago sortzen formato hontan, ez dakit esaten, igual jendeari etzaio iruditzen konpartitzeko ezer daukanik, edo beste bide batzu nahiago ditu, edo ez dakit esaten. Eta, bueno, batzutan baita, ematen da nolabait egoera, pertsona batek eduki ezberdinak sortzen dituela, euskaraz dakien pertsona batek, baina ez ditu euskaraz sortzen nolabait, esanez, gazteleraz jende gehiagok ikusiko duelako, ez da? Zer uste duzu horren inguruan? Uste duzu euskaraz dakien jendeak euskarazko edukiak sortu beharko lituzkela, edo zer esango zenuke? Hemen, erantzuna emango dizut bi ikuspuntutatik, bat eduki kontsumitzaile bezala, hartzaile bezala, ni euskaldun hartzaile bezala, modu egoista batean bai eskatuko nioke euskalduna dan jendeari euskera sortu dezala, ze beste inorrek ezin dut sortu euskerazko edukirik, ez? Eta niri gustatuko litzaiake jasotzea, orduan, ikuspuntu egoista batetik, hartzaile ikuspuntu egoista batetik, nik eskatuko nioke euskaldun jendeari euskera sortzea, ze beraiek ez badute egiten, ez du inorrek egingo. Eta gero, sortzaile ikuspuntu batetikan, bai esango nuke badagola mito bat eraikia hartzaile potentzialaren inguruan, ez? Egia da, erdaraz egiten baldin badezu, gazteleraz, frantsesez edo inglesez,
aukera zabalagoako publiko batengana iristeko aukera daukazula, hau da, egia da entzule potentzial askoz ere gehiago diala, baino sortzaileak ere askoz ere gehiago dira, eta kompetentzia alor hortan askoz ere handiagoa da. Oso ona izan behar dezu zerbait egiten, edo zerbait oso berezia egin behar dezu, zezu bezalako beste milaka aidia gauza berdina egiten. Orduan, iruditzen zait alako espejismo moduko bat dala, esatea erderaz egiten baldin badezu askoz ere jende gehiagorengana iritsi zaitezke. Ze gero begiratzen baldin badituzu datuak zenbat jende aidan erdaraz edukia sortzen, eta jende guzti horien artetikan ehuneko zenbat iristen zaigun guregana, iristen dan gureganaino, zenbatek daukan haunditasun minimo bat, oso portzentai txikia da. Eta iruditzen zait hori espejismo moduko bat sortzen degula horrekiko. Etxe mailan aritu behar balin badezu, Euskal Herri mailan aritu behar balin badezu, eta Euskaldunen artean, askoz ere erresagoa da nabarmentzea edo pixka bat destakatzea euskaraz egiten baldin badezu. Atentzio gehiago lortzeko aukera izaten da, ze bakarrenetariko ere izan zaitezke gauzak egiten. Nei adibidez gertatu zitzaiten, YouTubeen ASMR bideoak probatzeko saiakeratxo bat egin nula, eta eske euskeraz ez dago ia beste inor, badago bideoren bat suelto gazteleraz ere sortzen duen jendeak egindakoa, baina eske ez dago beste inor. Orduan, norbaitek nahiko balu euskeraz ASMR bideo bat ikusi, bai ala bai, ni ikusi behar nau. Eta hori da azkenian errealitatearen parte bat baita ere. Gazteleraz, milaka daude, inglesez, milaka daude. Orduan, hor dago balantza. Beraz, zure esperientzian oinarrituta jendeak euskarazko edukia kontsumitzen ditu, ezta? Euskarazko edukiak ere bai. Justu ASMR bideoena oso kuriosoa da, ze kasu hortan hizkuntzaren adibidez ez da hain garrantzitsua. Sonoridade kontuak dianez, nik badauzkat bideoiek badituzte ikusleak euskeraz ez dakitenak, baina sonoritateagatik etortzen direnak bideoietara eta gustatzen zaiena. Baina hortaz aparte ere, bai, esango nuke jendeak euskeraz konsumitzen dula, edo ikusten dula, eskaintzen zaiona gustatzeko modukoa baldin bada. Hau ere dena da gustuen arabera eta kalitatearen arabera, komila tartean, ez? Eta ikusleek zerbait ikusteko ere, eske egon behar du ikusteko zerbait, sortu beharra dago. Eta euskeraz kontsumitzeko gogo bat egon dadin, zuk generatu behar dezu ikusteko modukoa dan edukia, eta hortarako sortu beharra dago asko, jendeari gustatu altzaion zerbait bilatu arte, edo bakoitzak berea aurkitu arte. Eta, ja ez dituzu bideoak egiten, baina nolabait aukera ikusten duzu etorkizun batean horrekin jarraitzeko edo antzeko proiekturen batekin. Ez dakit, egia esan falta motatzen dut tarteka, tarteka etortzen zait, hau kontatuko nuke, edo hau ingo nuke, hortxe nabil, ze gero politia da baita ere sortzen den harremana, sortzen den feedbacka, jendearen erantzuna jasotzea, politia da, zen ere kasun behintzat oso politia izan da jaso deten erantzuna edo feedbacka positiboa izan da 195%, eta hori interneten ez da bat ere erresa, normalean oso ohituta gaude mezu itxusietara, heiteora eta olakotara, orduan politia izatea bueltan jasotzen dezuna, guai dao. Eta nire kasun hola izan daia gehienetan, eta gustatze zaizu, azkenian jasotzea mezuak esaten, ke guai egiten dezuna, superrondo nago, superrondo dago, pila bat gustatzen zait ikustea, edo lagundu dit pila bat euskera ikasteko prozesuan, hori ere asko idatzi diate, eta hori izugarria iruditzen zait, pentsatzea euskerara gerturatzen nahi da norbaitek, nire bideoak izango ditula bidelagun, hori kristona da. Orduan, holako gauza horiek botatzen ditut faltan, ez dut gezurrik esango, baina gero pereza pixkat ere ematen dit asteak, eta ni perezak harrapatzen hauenen, orduan ikusiko dugu, ez dut ez esango, ikusiko dugu. Eta amaitzeko zer esango zenioke igual kanal bat edo beste motatako edukiren bat sortu nahi duen pertsona bati, baina behar bada beldur hori daukana edo ez duena pausua ematen? Nik esango nioke probatzeko. Nik interneten daukaten izena probatxoa da, hola jarri nuen hain dela urte pila bat eta azkenean ez eta aldatu, beti dalako aitzakia hon bat, ez? Probatzen nahi naiz eta ikusiko dut zer egiten duten honekin, baina nik hori esango nioke jendeari. Zerbait
sortzeko zerbait egiteko gogoa baldin badauka, ez dadila gogoakin gelditu, probatu dezala, eta ez baldin bazaio gustatzen, bai hasta, probatu du, ez zaio gustatu, eta utzi dezake, ez dio inori ezer zor, baina behintzat saiatu dadila, ez dadila geratu gogoekin, probatu eta ikusteko ea gustatzen zaion. Bueno, Ainhoa, ez dakiz zerbait gehitzea gustatuko litzaizuken edo zerbait gehiago kontatzea? Ez, egia esan oso elkarrizketa atsegina izan da, eta nik uste esan beharreko kontuak esan da gelditzen diala, hoxe, jendea animatzea, sortzen dituzten gauzak, denetarik behar dalako euskeraz eta interneten. Zure zaletasun bitxiena oso bitxia iruditzen baldin bazaizure, konpartitu sarearekin eta seguru topatuko dezula baten bat horretan zaletua dana baita eta elkartu zaitezkete hortan. Mi esker gurekin hitz egiteagatik eta ea norbait animatzen den relebo hori hartzera. Hoi da, releboa, nila adinean gora nijota. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.